Euskal Herria Bilduko hautagaia Orain Errepublika koalizioaren baitan, Fernando Barrena, egunon. Egunon. Aktualitateari lotuta ezinbestean galdetu nahi dizut azken orduotan Israelek Gazan burutu duen azken eraso odoltsu horri buruz. Segituan espero dugu Alvarez ministroaren agerraldia. Erabaki garrantzitsua iragarriko omen du. Zer erabaki hartu beharko luke puntu honetan Espainiako gobernuak? Bueno, informazio zehatzik ez daukago, baina nik uste dute gobernu espainolari eta Europar Batasun osoari exigitu behar zaiola presioa areagotzea Israelen aurrean Gazako genozidioa gelditu dezan, eta hain zuzen diplomazia eta elkarrezketaren bideak areagotzeko, indartzeko eta nazioarteko erakundeen besotik bakea egonkortuko duten eskemen bila joateko. Nik uste dut hori dela eskatu beharrekoa. Presioa egitea Israelek genozidioa gelditzeko. Eskaera horretan, estatuaren aitortzan, Palestina estatu gisa aitortzaren inguruan ere argi gelditu da. Zergatik kostatzen da horremeste Europaka hau batez irmoitz egitea? Bueno, arrazoi desberdina daude. Batetik Europa barruko egoera zaila, Alemaniak Europan duen pisua oso handia da, eta badakigu Alemaniak zen nolako portaera daukan Israeli begira, hori batetik, baina gero bestetik ere, Europak jarraitzen du izaten kanporako begira politika bat guztiz estatu batuen menpekoa dena, eta estatu batuentzako Israelek betetzen du paper bat ekialde hurbilean, konfidantzazko estatua da beraientzat, beraien interesak defendatzen dituena, eta beraz zentzu horrek horrela jarritzen duen bitartean, Europar Batasuna uste dut ez dela inoiz jarrera ausart batean jarriko Israelen demasiak salatzeko. Kanpaina azken txampa sartuta, uste duzu, hasi behar batean, kanpaina hasieran ezagutu duen parte hartzea horren inguruko datua zertxo baita aldatu dela, eraginkorra izan dela kanpaina? Bueno, gu behintzen saiatu gara, azpimarratzen izugarri igandean etxean geratzea ez dela konponbidea. Eskubide osoa daukagula, eta gu ere jarrera hortan gaude, Europar Batasunaren portaerarekin eta proiektuaren garapenarekin kritikoak izateko eta pentsatzeko egungo batasunak ez diola erantzuten Europar komunitateen hasierako helburu fundatzailei, hori horrela da. Baina esango nuke benetan gauzak aldatu nahi baditugu edo aldaketa horretan eragin nahi baldin badugu etxean geratzea esan bezala ez dela aukera bat, eta botoa ere badela aldaketa horretan parte hartzeko, aldaketa horren eraginean kokatzeko modu eraginkor bat. Uste duzu Barrena jauna, bereziki komplikatu izan dela kanpaina honetan burua ateratzea, Alderdi Popularrak eta PSOEk zarata ateratzeko duten gaitasunarekin aktualitate ia osoak Madrilera eraman gaituelako arrastaka? Nik uste dut beraiek badutela joera azkeneko hauteskundeetan planteatzeko Dana Sánchez Feijóoren kontrako rebalida batean, eta kasu honetan Europar gaiak nik uste dut egon dela saiakera bat propio bazterrean usteko. Nik uste dut gero, badatu zela galdera, zergatik herritarrek ez duten Europan sinisten, zergatik ez duten Bruselara begiratzen, eta bar, baina neurri berean esango nuke badela indar politiko hauek estatalek dakaten portaeraren ondorio bat, azkenean, horiek dira maigaineratzen dituzten gaiak, berain arteko liskarrak eta sestrak, eta beraz interes europarrak ez dira lehenengo planoan jartzen. Inork baino beto ezagutzen dituzu, interes europarrak eta interes horiek garatzeko zein azpiegitura erraldoi behar den, Europarek leku komplikatuagoa bilakatu daiteke akordioetara iristeko? Ikusiko dugu zer gertatzen den igandean, baina egia baldin bada ultraeskuinaren inguruko indarrek azkundea izango dutela beste batzuen kaltetan, hori beti izaten da horrela, horrek zaildu dezake oraindik ere dagoeneko nahiko zaila zen panorama bat, ultraeskuinaren mehatxua ez delako gauza berri bat, pasaden legealdi honetan beraien zigilloa ikusi egin dugu Europar Batasunaren produkzio legegilearen eta erabaki askoren baitan, ultraeskuinak Europako hainbat estatutan sarbidea edukitzeak aukera ematen die Europako kontseiluan zer tratatzen den eta zer ez den tratatzen agenda beraz mugatzeko,
eta zer esanik ez, hortik ateratzen diren normatiba berrietan, erabaki berrietan, beraien markoa neurri batez inposatzeko. Baina entzun duzu, ez da bai horrein herritarrengana ere igaro delako, herritar askori ere zalantzak piztu zaizkilako, ia eskuin muturraren artean ultrak eta ultrakoak ote dauden. Bai, baina nire ustez eztabaida faltsua da. Eta berriro ere, herritarrak despistatuta egotea ulertu daiteke, baina guztiz onartezina dena da, von der Leyen presidenteak berak esatea, pentsatzen ari dela ultraeskuinarekin hitz egitea eta adostea datorren legealdian, ez? Gu kanpaina honetan errepikatu dugu 1000 aldiz, ez dagoela ultraeskuin on bat eta ultraeskuin txar bat, depende Rusiaren aldeko jarrera zein duten edo iragan nazia daukaten ala ez, hori baita ematen duenez von der Leyeni kezka eragiten dion gauza bakarra, hauek guztiak badatoz eskubideak mostera, denetarikoak, sozialak, emakumeenak, LGTBI eskubideak ere murriztera, eta, bueno, burutik kendu behar dugu, zen askotan ez, banalizatu eginda, idei bat, nolabait, ultraeskuina dela, gizon zahar bat, kontserbadorea apuru batekin, ez, hori da ultraeskuinaren irudia, ez, ultraeskuina ez da hori, ultraeskuina da, LGTBI kolektiboko pertsonei palizak ematen dizkien pertsonak komikoak erasotzen dituena edota esan bezala emakumeen eskubideekin bukatu egin nahi duten horiek. Kopernikus klima zerbitzuak azken orduotan emandako datuek berretsi egin dute larrialdi klimatikoaren inguruko egoera zein den. Berez, markatuta dauden helburuak ambizioz betetakoak dira, baina ondoren egingarri ikusten dituzu? Nik uste dut baietz, egingarriak badira, baino ezin da izkutatu helburu hoiek behar dituztela inbertsio handiak eta esfortzu publiko handia. Diru asko behar da, hain zuzen, transizio ekosozial hortan, hain zuzen horrek zama batzuk suposatzen dituelako, ez? Eman dezagun industria berdea baldin bada helburua, industriak ezin izango du bilakaera hori guztia bere kabuz egin, babestu egin beharko da. Horre hitz egiten ari gara herrien garapenaz, eta hitz egiten ari gara milaka lanpostutaz, eta hori edonola ere babestu egin behar da, ez? Baina hurrengo denboretan guztiz kritikoa izango da oso ongi aztertzea zertan gastatzen dugun diru publikoa. Zeren etorri daitezke erasoaldi garrantzitsuak gastu publikoaren kontra, gerrarako zerak direla eta, planteamendu belizistak direla eta gastu militarraren handitzea, edo eta Next Generation funtsen parte bat itzuli beharrak, kredituak zirena, eta bar, egongo dira tentaldiak eta oso gogorrak iragartzen ari daia, austeritate politika bat badatorrela, eta momentu honetan gastu soziala hitz egiten dugunean, arrisku bezala, ez, kaltetuak izan daitezkela, beti pentsatzen dugu hezkuntzan, osasungintzan, eta jakina hori ere bada, baina momentu honetan gastu publiko oso importante bat, estrategikoa izango badana, da aldaketa klimatikoari dedikatu behar zaiona. Gastu militarrena aipatu duzu, talene, eztabaida faltsuaren ere aipatzen zenidan, ze puntutaraino komplikatzen da, diskurso belizista horren aurka egotea, behin da berriz, Europako goi-mailako agintariak ere gerra aukera erreal baten aurren egon gintezkela entzun ditugunean. Bueno, nik uste dut nahiko garbi esaten digutela zentzuk diren beraien asmoak, ez? Eta horrek ere badagoela ere zerikusirik ultraeskuinaren txuritzearekin. Azken finean, esaten ari zaigu, gerra baterako prestatu behar dugula, hori esan zigun von der Leyenek, horrek eskatuko du gastu militarraren egoera, OTANek eta Estatu Batuek horrela eskatzen dutelako, eta esaten ari dira aurrekontuen euniko bira igo egin behar dela gastu militar hori, ez? Momentu honetan 1,26an dago Estatu Espainola esate baterako, eta horrek suposatuko luke gastu militarraren izugarrizko handitze bat, milaka milioita hitz egiten ari gara, eta horrek arrisku bizian jartzen ditu inbertsio sozialak, ez? Eta jakina, asmoa hori baldin bada, ez? Hori guztia egiteko sozioak bilatu egin behar badira Europan hori egin alizateko, von der Leyenek alderdi popularra da, ez dezaguna ahaztu, begiratu egiten du eskuin muturra aldera, badakilako jende hori prest dagoela horrelako dinamika batean sartzeko, ez. Lengora itzulita, industriaz eta transizio berdezari ginelako, egia da industria azpiegitura egun daukaguna Europan oro argazki bate kontuan hartuta,
elektrifikazio beharra kontuan hartuta baita ere, bueno, kosta egiten zegula imaginatzea Europak egun daukan menpekotasun hori galtzeko moduan dagoenik, bai Txinarekiko, Estatu Batuekiko. Bai, eta hortarako lehenik eta behin buruan daukagun eskema, Europak buruan izan behar duen eskema zein den galdetu behar dugu gure buruari, ez? Asko hitz egiten da, azkeneko garaiotan, Europar autonomia estrategikoaz, guk nahiago dugu hitz egin Europar subirautzaz, Europar subirautzaren oso aldekoa gara, eta ikusi egin zen pandemia garaian adibidez, nola Europa etzen gai izan ere, ez da maskarillak fabrikatzeko, Txina munduko lantegi bihurtu egin delako, eta hor autonomia industriala izugarria galdu egin dugula Txinaren mesedetan azkeneko hamarkadetan. Hori horrela jarritzerik ez dago, autonomia estrategikoa hitz egiten ari garenean, ezin dugu bakarrik hitz egin segurtasunaz eta defentsaz, badaude beste sektore batzuk, industria, teknologia eta beste batzuk estrategikoak direnak, autonomoak izan behar dutenak eta Europak subirautza bat merezi dutenak, baina esango nuke horretarako ahaztu egin behar dela bat, etengabeko konfrontazioa derrigorrezkoa munduko beste potentziekin, Txina, Rusia, beste eremu ekonomio batzuk beti hartzen dira etxaitzat lankidetzak ahaztuta, eta hori nire ustez ez da abiapuntu egokia, eta hori egiten da, hain zuzen, Estatu Batuen eskema politiko militarraren izugarrizko menpekotasuna dagoelako, ez? Eta Europar autonomia estrategikoa eta OTANeko kide eta Estatu Batuen interes globalen zerbitzatzea, bateratzea, ez da oso logikoa, nahiko kontrasankorra da. Gaizera bat aldatu azken orduotan Europak dituen erronke buruz ari gara hitz egiten Euskal Telebistan, hizkuntzako ofizialen ofizialtasunari buruz, hasiera batean bazirudien, bueno, mantxo baino erritmo bizkorra eramango zuela, kanpotik orain ematen du, estankatu xamar egon ote daiteken edo eztabaida espero baino luzeago izan ote daiteken, ze itxaropen daukazu? Bueno, nik uste dut hau lehenik eta behin esan behar dela guztiz eztabaida politikoa dela. Argudiatu dira harreman, arazo ekonomikoak, arazo baita ere, nolabait Euskara hizkuntza txikia dela eta tamaina, horiek ez dira arazoak. Europan badira Euskara baino txikiagoak diren hizkuntzak, eta Euskarak merezi egin du Europar Batasuneko hizkuntza ofizial izan. Nik uste dut hor badaudela konpromiso batzuk Madrilen hartuta horri begira, eta Europara joan aurretik Madrili exigitu egin behar zaio konpromiso horiek betetzea, eta benetan indarrez, Estatu baten indarrez, eragitea Europar Kontseiluan hori aurrera atera dadien eta gainontzeko estatuek onartu dezaten. Beraiek nahi dutenean horrelako gauzak lortzen dituzte, eta lortuko ez balute, nire ustez nahiko zalantzan jarriko litzateke Espainiak, Estatu Espainolak zentzu horretan eragiteko duen kapazitatea. Motx, epe laburren hortaz, erabakirik espero duzu gai horren inguruan? Epe motzean, errealistak izanik uste dut ez. Badaudelako erretezentzia batzuk eta Espainia ez dago egiten beharko lukeen lana. Lenguan entzuten genion Arnaldo Otegiri, alako elkartasun dei bat egiten alderdi desberdinei, tartean Eusko Alderdi jeltzalea sartu zuen, itxura guztien arabera bintzat, hauteskune horretik inolako elkarrezketarik egoteak zinezko edo komplikatu xamarrat irudi. Ondoren bai, ezagitzea harreman izan duzuen Izaskun Bilbao Europarlamentari jeltzalearekin azken 5 urteotan? Bai, bueno, 19 eurodiputatu gisa hasi nintzenean, egin nuen lehenbiziko gauzetako bat izan zen Izaskun Bilbaorekin egotea, eta argi eta garbi esatea, nigan etzuela arerio bat aurkituko Europar Parlamentuan, nire ustez biok eta beste batzuk ere bai, baina biok ordezkatu egiten dugula herri hau instituzio Europarren aurrean, eta zentzu horretan interes amankomunak badauzkagula, herri interesak elkarrekin defendatu behar genituenak, edo bakoitza bere aldetik, baina ez zirela kontrajarriak izan behar. Nik uste dut hori dela filosofia, uste dut herri honen ordezkaritza herri honetatik kanpo anitza izatea ona dela herri honentzako, eta interes amankomunak defendatzea helburua den bitartean, hori sustatu egin behar dela. Barrena jauna, azken minutua botoa eskatzeko, horxe bizenbakia daraman kamerari begira nahi duzunean. Bueno, lehen esaten nuen bezala, iruditzen zait, ekainaren 9 etxean gelditzea, abstentziora jotzea, jarrera ez hartzea, jarrera aktibo bat ez jartzea, ez dela aukera bat. Momentu honetan, egoera delikatua bizitzen ari da Europan, hain zuzen, arrisku handia daukagulako ultraeskuinak orain baino askoz gehiago baldintzatu ahal izatea
inbertsio publikoak, inbertsio soziala eta Europa kokatzea behin betirako nahi ez dugun orbita politiko eta militar batean. Hori da, estatu batuen menpeko orbita hori. Europak defendatu egin behar du eskema propio bat, eskema autonomo bat, interes propioak munduan zehar babestuko dituena, bakearen alde, eskubide sozialen alde, giza eskubideen aldekoa, eta guk behintzat Europa horretan sinisten dugu. Europa librean eta bakearen balioan oinarrituta. Euskal Herria Bilduk herri gisako planteamendu bat eskaintzen dizu iganderako, eta horri botoaren bidez babesa ematea eskatzen dizugu. Fernando Barrena, eskerrik asko. Zuei.